Gipuzkoa zero zabor. Ekitaldi hau aurkezpen ekitaldi bada. Gizarte mugimendu berri baten aurkezpen ekitaldia. Gipuzkoa mailako gizarte mugimendu berri baten aurkezpen ekitaldia. Gipuzkoa zero zabor gizarte mugimendua sortu da eta hemen gaude. Guk garbi dugu gure osasuna ukiezina dela. Inork ez duela gure osasuna arriskuan jartzeko eskubiderik. Eta arriskuan jarri nahi dute. Zubietan, errauste planta toxiko bat eraiki nahi dute. Gure birikak aire pozointxuz bete nahi dizkigute. Eta hori onartezina da. Errauste plantaren bultzatzaileek, Donostiako udala eta Gipuzkoako diputazioa bereziki, jakin behar dute, herritarrok ez dugula tamainako zigorrik merezi. Gipuzkoa garbi eta osasuntsu batean bizi nahi dugu, ez besterik. Hondakinen kudeaketa desastrosoa eginda orain arte. Zabortegi handi eta kutsakurrak bultzatu dituzte. Eta hori egin dutenek orain errauste planta toxikoak bultzatzen dituzte konponbide gisa. Ez bata eta ez bestea. Horiek ez dira soluzio bide. Gipuzkoak aukera bat merezi du. Bai, merezi du. Gipuzkoa zero zaborreko kideak errauste planten kontra gaude. Eta zero zabor politika bultzatzeko akulu izango gara. Beste Gipuzkoa bat posible delako. Frogatua dagoelako. Gaur egun, 37.000 gipuzkoarrek atezateko bilketa egiten dugu. Gipuzkoa zero zaborren aintzindariak dira. Atzetik gehiago etorriko dira, eta Gipuzkoa zero zabor lurraldea bihurtuko dugu denon artean. Horregatik, eskatzen dugu 6 urteko moratoria. Gipuzkoak aukera bat behar duelako, Zubietan eraiki nahi duten errauste plantaren proiektua beharrezkoa ez dela frogatzeko. 6 urteko moratoria eskatzen dugu, zero zabor programa zabala ezarri nahi eta behar dugulako Gipuzkoa osoan zeregin hauek aurrera eramateko. Batetik, hondakinen bilketa selektibo eraginkorra egiteko atez ate. Birziklapena bultzatzeko, konpostajea sustatzeko, birziklagarriak ez diren materialak produziotik baztertzeko, eta ikerketa bultzatzeko, bi norabidetan. Egun, birziklatu ezin diren materialak birziklatzeko, eta produzioan erabiltzen diren material ez birziklagarriak ordezkatzeko. Zubietan eraiki nahi den errauste plantak ez du ez buru ez hanka. Lehen gaiak erretzen ditu, garestia da, toxikoa da, eta hondakinen arazoa ez du konpontzen. Ez da zentzuzkoa gure aberastasuna erretzea, lehen gaiak erraustea. Ez du inteligentzia handirik erakusten ondasunak erretzen dituen politikariak. Gaur egun pairatzen dugun krisi ekonomikoa kontutan hartuta, ia 500 milioi euro errauste planta batean xautzea despilfarroa da. Larri dabiltzan Gipuzkoako udal guztiak ekonomikoki itoko dituen proiektua da. Gipuzkoar guztiok gure poltsikotik minbizia ekarriko digun proiektu bat sustatzea da. Herritarrok hilbukaerara iristeko zailtasuna ditugunean, gerrikoa estutu behar dugula esaten zaigunean, ia 500 milioi euro xautu nahi dituzten politikariak zentzugabeak dira. Edo negozio borobila egin nahi dute. Diosinaz eta furanoz bete nahi dituzte gure lurra, ura, airea eta gorputzak. Europako araudia zur beteko dutela esaten digute. Puntako teknologia ekarriko dutela esaten digute. Baina ezkutatuko digute ez dagoela diosina dosirik gure gorputza toxikatuko ez duena, gaixo araiziko gaituena, eta hori munduko osasun erakundeak dio. Eta errauste planta toxiko bat ez da soluzioa inondik inora hondakinak sortzen jarraitzen duelako. Eta ez nolanahikoa gainera. Errauste plantan sartuko denaren 130% errauts eta zepa moduan irtengo da. Hondakin toxiko eta arriskutsuak direnak. Toxiko eta arriskutsu diren materialentzako zabortegietara derrigorrez eraman beharko dituztenak. Carlos Ormazabalek gezurra esaten du errauste plantek zabortegiekin amaituko dutela ziurtatzen duenean. Gezurra dio. Baina hala ere, argi eta garbi esan behar dugu. Gipuzkoarrok gelditu egingo dugulak Zubietan eraiki nahi duten errauste planta toxikoaren proiektu hori.
Errausketaren kontrako plataformen esperientzia dugu, eta aldi berean jende gaztea gara, indarrez gainezka, etorkizunari baikortasunez begiratzen diona. Herriz herri antolatzen hasia gara, talde, erakunde eta norbanakoek tokia dute bere herriko zero zabor taldeak. Txikitasunaren indarrak batuta, Zubietarako proiektu toxikoak geldituko dugu, jatekoak kenduko diogu. Porrot egingo duen proiektua da Gipuzkoako Diputazioarena. Denbora kontua besterik ez da. Azkenik, amaitu aurretik, dei egin nahi diegu gipuzkoar guztiei, beren seme-alaben etorkizuna zaindu nahi duten gurasoei, beste Gipuzkoa bat nahi duten gazte guztiei, osasunaren alde, moratoria, no a la incineración, Lemapean igandean 12 burutuko den manifestaziora etor daitezen. Gure atxikimendua adierazten diogu, manifestazio horri. Asko garelako, gehiengoa garelako, herritarrok errauste planta geldituko dugu.